Eustat Euskal Autonomia Erkidegoko erakundea da. Estatistika informazio ofizial kalitatekoa, objektiboa eta erkatua garatu, ekoiztu eta zabaltzen du. Euskal gizarteari eta ekonomiari buruz agintzen zaion gai ororen gainean. Zertarako da denbora aurrekontuen inkesta? Euskal Autonomia Erkidegoan bizi den jendeak zer nolako iturak eta jokamoldeak dituen jakiteko, informazioa biltzeko, egunero jarduera bakoitzean zenbat denbora ematen duen ikusiz. Laginketa izeneko estatistika prozedura bat erabiliz, 7500 lagun aukeratu ditugu. Euskal Autonomia Erkidegoan bizi den jende guztiaren ordezko baliozko dutenez, oso garrantzitsua da aukeratuta zuertatu diren guztiek parte hartzea. Zer egin behar duzu, aukeratua gertatzen bazara? Egun jakin batean esango dugu zeinetan, egiten dugun guztia egunkari batean idatzi eta informazio hori osatzeko galdera batzuei erantzun. Jarduera guztiak apuntatuz, baita ez interesekotzat hartzen dituzunak ere. Gutxienez, 15 jarduera osatuko dira, derrigorrezkoak delarik, gorputz garbitasuna, elikadura eta loaldia. Galdera batzuk, etxean bizi zaretenen ezaugarri soziodemografikoei buruzkoak dira, eta beste batzuk, aukeratutako pertsona eta egunari buruzkoak. Erantzuteko nahi baduzu, aurrez aurreko elkarrizketa bat egingo dizugu, edo telefono erantzun edo internet bidez, edo telefono mugikorrerako aplikazioa erabiliz. Internetez erantzutea gomendatzen dugu, harrigarri erraza. Honekin batera doan gutunean erabiltzaile zenbaki bat eta pasa hitza bidali dizkizugu. Haiek sartu eta jarraibide soil batzuk bete eta nahiko. Biltzen dugun informazio guztia estatistika sekretupean egongo da. Euskal Autonomia Erkidegoko buruzko legeko 19-23 bitarteko artikuluen arabera. Estatistikako emaitzak Eustateko weborrian argitaratuko dira. Informazio gehiago lortzeko gure doako telefonora dei dezakezu edo helbide honetara ept@eustat.eus mezu bat bidali.